Herri txikizetan bizi garen lagunok, hemen bizitzeko aukeri nahi dugu eukin ametik aurrera be, eta ni betza dut erantzo beku paragindatzu bet dala, ez, referentzi bat dala. Arazo asko dekoguz, batez beha aksesibilidadin, eta lan horretan gabiz udaletzin burte askotan. Oin hau aksesibilidaldetik Euskal Herria Bilduko kidek Madrien lortutako laguntza honek inflexio punto bat izango dela ametik aurrera herrizeri beste bizi bat emoteko eta herritarrori beste bizitasun bat, beste bizi bat emoteko. Orduan gure herrize erreferente bat behalda izen herri txikizentzako eta lan horrentzako Madril aldetik eta beste instituzio batzutan egiten den lan horrentzako. Elantxobera etorri gara gaur, bagertutik ezagutzea aurrekontuetan, estatuko aurrekontuetan, aurten lortutakoen negoziaketen ondoren lortutakoa ikusteko, ez, gertutik ezagutzeko. Egia esan, akordio ona lortu dugu, alde batetik persona guztien bizi baldintzak eta batez ere Euskal Herritarron bizi baldintzak hobetzeko akordioak eta baita ere sektore ahulenak ere babesteko. Azken finean, horren atzean, inbertsioak baita ere badaude, horien atzean, inbertsioak lurraldeko inbertsioak, herri txikietako inbertsioak, kasu hau den bezala, eta uste dugu bere biziko garrantzia duela, azken finean, horren atzean personak daude. Horregatik, horrela jarraituko dugu, hemendik aurrera ere, gauden toki guztietan, erakunde guztietan, Madrilgo Kongresuan balin bada ere, berdin batzar nagusietan eta berdin azkeneko udal txikienetan ere. Azkenien argi dauena da, herri txikize edo ezain txikize esan da, behar izanak antzekuek dizela. Patzi plantia dauen moduen, irisgarritasun arazo bat, gauze basiko bata, eta beraz, danok herri guztizek dako guzen arazuek, diez, bai diferentzi bategaz. Herri txikizek finantziazio arazo handiz daukiela, eta beraz, guk argi dakun honen min behar dugu, foku herri txikizetan dauen, dauzen pertsonak, mertzek esan dabe moduen, euren bizi baldintzak ez diez beste herri batzutan dauzen modukuek, eta beraz hor jarri dugu fokue eta hor jarriko dugu gaure energi guztize. Momentu honetan lortu de Madriletik partida importante bat, bai argi daku gauzen administrazio guztizetatik leginek egin behar dugu zela, lekurik eta zaurgarrizenak edo arazo handizenak dakoienak oinarrizko zerbitzuetan laguntzeko. Eskualde honetan, hemen elantzoben irisgarritasun arazue dauen moduen beste oinarrizko zerbitzu batzuetan beha arazue dako guz, adibidez, uren horniduran egin beharreko inbertzinuek eskualde honetan behar izan handi betiez, edo ospital komarkala behar da moduko eukitzie be, gure lehentasunetariko bata, eta beraz, Euskal Herria Bildutik jarraituko dugu, aleginek itzen oinarrizko zerbitzu horrek indartzeko.